Egunan, aste juntan abiatu da Euskarrijiko Laborantza Ganbararen sos biltze kanpaina. Garaia da beraz Euskarrijiko Laborantza Ganbara diruz sustengatu nahi baduzie. Egoera berezi batean iraganen da aurtengo kanpaina. Entzuna dukezien bezala, ez da lujamarik izanen aurten. Konfinamendu behiarekin aurtengo edizioa ezeztatu dugu. Alta, aurtengo edizioa osagarri egoerari egokitu ginuen programa sumeago batekin, biharko mundua, gaurko hautua tematikarekin johatu nahi ginituen gaiak, sekulan baino gehiago aktualitateari lotuak baitira. Hortakotz, Dominik Burg, Marc-André Selos, Aurélie Trouvé eta Nicolas Girok aurtengo izlariek haien lekukotasunak eskainiko dauzkigute, lujamak azaruaren 14an zabalduko duen bideo batean. Zergak ordaintzen baldin badituzue, jakin ezazue emaitzaren 76% kendezakezuela zuen zergetarik. Adibidez, 100 euroko emaitza batek, 34 euro baizik ez ditu kostatzen egiazki, 76 euroko zerga apaltzea ukaiten baita. Edo zoin xehetasun behar izanez gero, 0-5-19, 37, 18-82 zenbakira deitzen ahalgaitu zue. Zuen gain kondatzen dugu. Ondotik, bibidea formakuntza iraganen dira, 17an asteartean, iraurigabe zuzenean ereiteaz, eta 19an ostegunean, kooperatibaren eskubide eta bete beharretaz. Formakuntza hauetan parte hartzeko izenak eman behar dira, 0-5-19, 37, 18-82 zenbakira deituz.